gaur ikasi dugu beste gauza askoen artean, konfiteroak edo gozogileak garai batean argizaria egiten zutela, orain konfitero bati, gozogile bati esango diogu etortzeko. Gorrotxategi da bera, Tolosa aldean eta Euskal Herrian gozogile eta artisau oso ezaguna, eta esan da bezala aurreko belaunaldiek argizaria egiten zuten. Gurekin da Rafa Gorrotxategi Perales. Arratsaldeon, Rafa. Kaixo, Rafa, arratsaldeon. Ongi etorri. Rafa, eta zuen familian argizaiolak egiten zituzten, ezta? Aurreko belaunaldiek zuek badukazue jatorri hori. Egiten du kandelak, luzeak eta oloko zeriak argizaiola jartzea. Hori eta txokolatea, biok. Baina hau, zuen familiaren kasua da, ala orokorrean konfiteroek egiten zuten? Txokolatea egiten duena da Ferrero txokolatero. Konfitero, baina eta pasteleroak baina ere ez duela egiten kandela eta ez duela egiten txokolatea. Ados? Desberdina da ofizioa, konfitero, Ferrero txokolatero. Ofizioak sasoi batean elkartzen ziren orain arraroak iruditzen zaizkigun moduan. Adibidez, agin bat kentzen zizuna, zan hilea mosten zizun persona bera, eta orain bi ofizioiek oso desberdinak dira. Bai, desberdinak dira, baina dakao zerbait lotuta. Nien nago kontatzen museoan, zergatik museoan dakago tresna argizarien eta txokolatea. Eta esaten dut, 1500 ez dago konfitero, ez da pastelero eta ez da txokolatero. Zeo ofizio bat los tererok. Tererok erlauntzatik hartzen du panala eta egiten du banatu estie eta argizaile. Eta argizaileek egiten du kandela, kandela pilo bat. Hainbeste egiten du kandela, sobrante dena estia. Estia egiten du turroia. Iruñako turroia da turron rollo, turron rojo, eta turroia da argizaia markatua, estie eta almendrak. Gero handikan pixka horruxago, etorri da kakao Amerikatik, eta Ferrero hartzen du txokolatea. Eta jarritzen du txokolatea eta Ferrerokin. Eta nire aitona, 1985 hartzen du ofiziori, eta jarraitzen du leheno bezala, kandela, txokolate, negutan mazapana pixkat, boladoak eta beste gauza pixka gehiago. Zuen aitona, okarrezpago da, Zegamatik Tolosara etorritzena, ezta? Eta abian jarri zuen martxa hori, eta orain zaudete, laugarren belaunaldian. Non gertatzen da aldaketa hori? Non usten zaio argizaria egiteari edo argizaioak egiteari edo? Nera eta itzun kandelak, eta usten duio 1950, 20 urtekin eta. Gero, pixka beran duzuko, 1960 usten dio txokolatea egiten lehenko prozesuan. Eta sartu dira gehiago, pasteleria, konfiteria gehiago. Orain, argizaiolak, baina kandelak ere oro har, lotzen ditugu asko Elizarekin. Lotutak denak. Lehen zan etxean argila izateko modu bat. Argindarrik etxegonean edo gazik etxegonean. Orain, erritualizatu egin da nola ala. Ez que konsumo ondiena zan, rito religioso. Jendea igual argintzako ibiltzen du olioa gehiago, eta argizaioa, baina kandela etxean, familietan norbait hiltzen baldin bada, inbehar du 2 urte argia piztuta egunero, gaua eta eguna, para iluminar el camino, juten de bidaia beste mundua, behar dugu argia. Orduan, konsumo ondiena da. Kandela luzea behar du, Baina, egunero, kandela. Eta gero, igandero Elizatan, argizaiola, bai piztu behar dugulak. Guk etxean jartzen genuen, etxean izeba bat genuen, eta harrek jartzen zuen kandela bat, San Miguelei jartzen zion, tximisteak urruntzeko. Lehenengo trumoiotzen zuen bezala, zer piztu kandela. Hora zan espezializatua, justu San Miguelen zat, baina erabiltzen zian Ama Berginari jartzeko eta ere bai. Ohitura handia zegoen, ezta? Erakutsiko dizkiguzu, zezukera altxor batzuk ekarri dizkiguzu, Rafa? Ikusi egingo dugu zer ekarri duzun. Bueno, oso pizan. Milarriko nahi. Hau, belaunikatzeko, hola. Begira. Bai, eta eseritzeko, hola. Normale, leheno Elizetan ez dago bankuak, familia bakoitza bere aulkiak. Eta aulkiak bere izenak. Eta zeon,
Andrea urkiakin eta bere ondoan Arizaiola. Eta Arizaiola die Andreena, osea, zaindu behar du de herencia de madres a hijas, pasatzen dira. Eta egin behar du zaindu, zergatik piztutzen baduzu argia, iten du konsumitu eta hemen behar du bueltak ematen. Eta gero, tres dago oso polita za una parrakoa die. Honen ditzen du fuesak. Hori izango da babesteko, ez da? Bai. Haizeak ez itzaltzeko? Hori dek. Zeratik, Elizatan Naparra bazeuden, Naparraldean, los gentiles. Horiek Elizetan ezin dugu sartu herriko jendea bezala. Iberdu beste ateakin. Edo agoteak. Agoteak, horiek. Agoteak, orduan, Elizetan bi atea, orduan korrite egiten du, kandela ez itzetzeko hori zego, dakagu holako tresnak. Eta hor beste tresnak politia, ondarribikoa. Ara? Begira, Arantxa, zuderrikoa. Bai. Polita. Ez ditut nik, Elizan ez nik asko ikusten, baina nolakorik ez ez ikusi. Oraindik ere amezketako Elizan badago ohitura, ez da? Badago erakusketa agurtzan eragia bat, eta amezketan erakusten duzu fosak, eskeletokin, arizaiolakin, guztiak, eta oso, bidaia egiteko junin behar du ikustea. Osea, amezketa prezioso. Baina hau izango da erle argizaiakin, ez da? Bai. Normalan hemen hiltzen dira argizaia horia. Gero badaude beste kandela luzea, txuria. Hau bezalakoa, hauek txuria. Bai, holako txuriak. Orduan txuriek hauek ematen du argizaia Iruñara, eta Iruña bazaude los campos de cera. Eta jartzen du argizaia eguzkia. Eta eguzki egiten zuritu. Bai. Eta, segun ze garaietan, segun klase sozialak ezin dugu argia txuria ibili. Ez da argizari motagatik, baizik eta eguzkiak berak zuritzen duelako. Eta beraz, maila soziala erakusten zuen kandelaren koloreak ere. Hori ere bai, Elizatan... Horrek ere bai. Elizatan ere bai, la fosak, segun ze podientea, Elizan aurrean. Eta beste klase sozialen atean aurrean. Eliza batzutan orain badaude ere bai txampon batzuk utzi eta kandela bat jartzen duzu, baina batzutan nik ikusia daukat, ez da kandela. Da, bombila bat. Bombila elektrikoa izaten da, bai. Jartzen zu txampon bat eta txapitzen da. Bai. Aldaketak. Zuen museoan jaso nahi izan duzu hau guztia, ez da, Rafa? Historia eta memoria. Historiak hau, eta gantzeon tresnak nola egiten du holako kandelak. Eta jende harritzen da nola txokolatekin eta zero lotuta zoden. Bai. Ikusten duguna da oso desberdina direla. Esate baterako karratu horiek nik sekula ikusi gabe neuzkan. Bai, hori da onetikoa. Eta Naparra aldea ibiltzen du holako tabla bat. Hartu ezakegu eskuetan, bai. Hartu, lasai. Baina nahu, honeaino erretzen danean, buelta eman behar zaio. Gero buelta egitu, buelta eman, bizkara, buelta ematen. Orduan maiz jun behar da Elizara, piztuta ukitzeko. Bai. Horiak, gehiago, Gipuzkoan Tolosaldea, Arrazketan den. Hori da. Eta hori berdin, buelta, ondo. Oso polita, eseriko gara berriz? Bukera argizaiola bezala bueltak emango ditugu. Buelta eman eta esere egin. Atzera eta aurrera. Eta, Rafa, badugu gaur egun argizaiolak egiten dituen jende referenterik edo? Bat gelditzen da, Naparran, Iruñan. Joaquin Donezar, da zigarren beraunan. Joaquin Donezar, behazan txokolatero zerero, ja txokolateak ez du egiten du konfiteria eta holako kandela guztiak beak egiten du. Eta harremanik baduzu ezueke beraiekin? Bai, laguna ez, behar nahi duk ni kandela beak egiten du, nire kandelak eta dena. Eta hemen den askotan saltzen du holako zeriak beak egiten du. Bakarrik gelditzen hemen. Eta zuk egin duzu inoiz horrelako Indet, bi aldiz, urte bat zegama, urtero egiten du erlearen eguna, eta erlearen egun hortan, etorri da Iruñatik, Joaquin Donezar bere itxakin, eta egin du plaza frontoian, holako zeria eta beste kandelak. Oso ongi. Esango nuke hainitze gure kandela dagoeneko preste egongo dela, ala espero dugu. Ikusiko dugu. Altxako gara guztiok? Bai, eta ikusiko dugu ea zer gertatu den gure lehen da biziko kandela, Xabi? Bai. Ea?
Bueno, ba, Pixka bat okerra geratu zaigu. eta Bueno. ez da guztiz gogortu. Orduan, ni bada ezpada, Bai. ez bazuen denbora ematen, Bai. ekarri dute etxetik berdina egin Oso da. ondo, Hori da. Orduan, ikusi alizateko, prozesua bukaera arte. Ze ondo. Begira, begira, hementxe Bai, daukagu. ikusten duz kamarak, Iep, goitik ikusiko balu hemen, baina. Hau ere Eta bai. oraindik hau mugitzerik badago, bai, begira. Bai, oraindik zera xamar dago, bai? Bai, hau ere bigun xamar dago, orduan ezin da moldetik atera, orduan ekarri dut berdina. Hori da. Hemendik aterako bagenu, gadituko zitzaigun eguzkilorea. Ze polita. Eta usaina antzeko daukate? Berdina, Eta nola berdina. jartzen diozu horri? Bai, orain ingo dioguna da, Hori erdian da, zuloa. zulo Ea, bat, bai. Orduan, egiten dut honekin, berotzen dut punta hau eta egiten diot erdian zuloa. Ara, txon. Epa, ahí ba. Kontuz. Hau dira, Bueno, maialen ikusten zaizkon parteak. Bai, baina ez du funtzionatzen. Txoin, ingo dut honekin, aber berotu gabe egiten duen. Egiten dut zuloa, bai. A ber. Pixka bat apurtu da, baina bueno. Lasai. Hori berez beroarekin argizaria urtzen da. Eta orduan ez da Eta orduan- apurtzen. Orduan, pistolarekin ingo genuke gaineko kapa urtu, Bai, Hori da. eta sartuko genuke, bire Hori igual, sartu. kenduko diot hau. bai. Hori da jostorratza eta arilla bezala. Eta, eh? bai, Taka. hemen sartu, Mira ze ondo. gedituko zen itxatxia, Hori da. orduan, metxea moztu, Ah, Jak. eta listo. eta kitxo? Bai, Listo? bukatuta. Era, Mira. ze polita. Ja, non ikusi Eta hori bizibidea daukazu. Bai, nire lana hau da, bai. Bai, Zure lan hau da. Bai. ze ondo. Eta daramatzazu 2 urte, gutxi gora bera, Bai, ekainan egingo dituzu 2 23ko urte. ekainan hasi nintzen, bai. Ondo, aizu, Oso ba, beste ongi. urte asko izan daitezela. A ber, bai, bai, profesionala lanean, eta zuei ere benetan eskerrik asko. Mila esker Mila benetan. esker. Bai errearekin eta bai gozogintzan eta argizariari hor presentzia emanez. Eskerrik asko etortzeagatik benetan, Arantxa zuri ere bai. Eskerrik asko, Mila esker. Eta orain, bagoaz, hor kanpora hortxe dugulako